udalak erabaki dago merkataritzari suspertzea, indarberritzie eta hortarako plan bat aurrera eramateko. Eta, batzarra batzen ondoren eta lehentan konpara batzarretan, ikertalde hartu dugu aurrera eruteko. Makina esen egintzatu zorrantzitzu da merkataritza, hirugarren sektore indartzia, ostalaritza, merkataritza, zerbitzuek eta horrela herri dinamismoa sortu eta gertutik ukitzea merkataritza eta horrela herri jasangarria bat ukiko dugu. Orduen, badakigu danok otxura patatu dizela, COVID-ean ondorioz bai, eta garai berrietara aurre egin behar dugu eta horregaitzik garrantzitsu da plan bat aztertzea, zarekogun, zer batu behinken, aurrera juteko eta horretarako, inkesta batzuk ingo diz. Herritxarri ditzuko jaku eta telefonoz, inkesta batzuk eta ditzuko, eta horretik ondorioz batzuk eta ditugu eta horrekin ekintza plan bat ingo da. Guk gure partetik, merkatari elkartean izenien eskarak emoti nahi dugu ikerketa aurrera erutiarren. Guk gure partetik alegintarak egingo guz, gure konbortzio txikixen baloriek indertu eta gukain importante ikustu dugun komunitatea sortzen jarraitzeko. Hau gauzatzeko, guztion parte detzen dugu, alde batetik inkestak egin ditugu, baina baita garrantzia ematen diogu, martxan jarri ditugu nasaioek, ditugu zuekin nasaioek egin, jende gonbidatu, jende guztia, parte hartzeko aukera ezak, ezta. Plana martxan jartzeko 5 fase definitu ditugu, alde batetik, martxan jartzea, honekin hasiko ginetekena, ezta. Martxan jartzea bazen horiak web espazio bat garatuko dugu, eta publikatuko dugu, nun, azalduko da zer da perkoa, eta, merkatariek edukiko zute aukera bertan inkesta betetzeko, guk bilatzeaz gain eta bisitatzeaz gain, eta herritarrak edo beste ezin eragile, bere aportazioak egiteko aukera edukiko du. Bere beste bigarren fase batetan, eskaintzaren azterketa egingo dugu eta hiri espazioaren behaketa, ezta. Beste hirugarren fase batetan, eskaria lehen esandakoa, ez? Kontsumitzaileek galdeketak egingo dizkiogu, baita ere dagoen informazio, eskuragarri dagoen informazioa landuko dugu, eta gureko lan ezberdina garatuko dugu. Eta, guzti honekin zingo dugu, ikusiko dugu diagnosia, ezta? Ingo dugu guztien arteko diagnosia ikusiko dugu gertzitzu dira, ahuleziak eta gero gaindarguneak, ezta? Pixka bat bertan ekintza plana garatzeko. Planaren ostian, ateratzen ditugun ondorizuek, alegarrizek dizen, seguro baietz, eta perpisten da indartzen lan merkataritza. Lanera danak eta enpesiko gara bidea.